uste dut 3. urtea dela, eta, pixkat Euskaldun berriari laguntzeko asmoz hasi nintzen. Orain dela 4 urte edo, holakoa. Hasi nintzen 20 baino lehenago. Beti taberna baten kafetxo bat hartzen dugu, eta eguerdietan izeten da, astearteko eguerdietan. Taldea oso ondo pasatzeko, bai, gustora egoten naz. Jente jatorra dakogu, Euskaldun berriik, eta batzuk zaharrape bagara. Orduan, geure artean nik uste dut oso ondo konpontzen garala, eta beti dagoz gai arruntak, egunerokoak, eta ondo pasatzen dugu, hori ordutxu bat gitxi gora bera egiten dugu. Batez ere ez galtzeko, euskera hori aurrera joateko. Euskaldun berriak egiten da ben alegina ikasteko eta zailtasun guztiekin, guk Euskaldun zaharrak garanak behintzat, betidanik egin dugu euskera, eta laguntzeko asmoagaz nik animatuko nuke edozein jente heldua parte hartu deien.